Dice un niño de fuerte. Erlik alda zabilondua, hau toraz eta buru, toko zein. Da ziru erle mota. Hau da erle mandu, hau langile eta hau erregine. Hau da erregine txilo. Hau da erregine, dabila rautitzen, honen da barrat eta erle bihurtzen da. Haten dugu erreginean jalea. Hau da erreginean da. Honek eitzitu arrautak ipini, honek lagundu. Hau da neskia lagunti alde izela. Honek arkata beren toki deitzetxu. Bera da nahi langitu. Honek arkata beren toki deitzetxu. Honek zendatzen da. Honek panela garbitzen da. Honek eskizitzen da. Honek polena egiten da. Honek polena batzen da. Eta honek panela egiten da. Sí, la abeja maya. La abeja maya. La abeja maya. Guten da lorara sartzen dugu lanburu, gero hartzen dugu polena eta hankitan egiten da. Honek arautzari. Tartzen du txistena, gero txastetzen du zazaratutzen du. Gaurren txastetzen du eta gero hiletzen da, ezin ziten du, zartu barrure txistena da, hau da panela. Honeri arrautak hau estile. Hau da estile. Zega, txokolatito zega dira. Zabalduko duzu? Zabalduko duzu? Probateko? Laguntzaile? Gehiago batzen dago. Ia galdera, no? Baitale. Ia galdera zentu dira. Nere. Ia. Nere, maitane. Hola, la chamarra zeina? Eta galdera. Galderarik. Badago. Nere. Ze animali mota derlia. Nik intzetu. Zer. Konozela nesu hori biolikuaz. Zuk nesu. Bai, da amak. Horrantzeko arrantzia zer deitzen dabe. Txas. Gero hilitxas. Galdera gehiago? Nola dingo duzu? Hori erakutzi eta hori ekin. Irati galderia lagasi. Xartera goizkero. Nola? Xartera. Zer? Erlik daz benetako. Osea, Bajan dauka.
ikusten da. Bati hori itxasuke. Hartu hori eskuta. Ni ez bera kutsita itxasuke zizien. Ez, itxon. Ikusi bidu hori itxu. Nahi da bena eta barra. Nahi da bena eta bena nahi zen. Hartu kartunen eskuta. Hola, bestela... Vale. Ya tenemos arenia hecho, ahora estuvo. Ana. Ana. ¿Listo? Egitxu, Maitan. Oye, vale. Oye, no te pases, Vale, no me prueba mi gusta. Hombre. Estia alfianik entzun dut dala. Zetako da ona, estia. Zetako da ona. Zendatzeko zer? Hola. Zer, ikusten da. Kamarak ez da. A ver, irati. Listo, ¿ves? Claro, eta... Maitan izera kutsita. Bueno. Tú, Gustavo. ¿Qué? Me haces tirar el otro. Pero ni que... Ana, hierri pikate motzu. Gracias, Ama.